martxatzeko prest? Aizu, badakizu gaur oso pozik nagoela. Honan entorrela, tximelata batekin egin dut topo. Eta horrek zeisen nahi du? Udaberrian sartu garela. Eta, hain da politia udaberrian, mendian barrenan nahi. Nik ere bai, Isiar, gogoko dut, oso gogoko dut nik. Zuk ere bai zer? Udaberria ere oso gogoko dudala, eta oso gogoko dudala, tximeletak harrapatu, begiratu, eta gero berriz ere askatzea, baina, aizue, kaixo Algoibar! Aizu batxirrizuk udaberri horren gogoko baldin baduzu, eta tximeletak eta guzti, apustu bat botako dizut. Bota nahi duzun guztia. Ia zeinek izendatzen duen tximeleta hitza era desberdin gehiagotan. Ziur nagozu, baino askozaz gehiago botako ditu dela nik. Ah, bai? Bai. Ba, hasi. Ez, hasi zer horri. Bai, nik? Bai. Ia. Tximeleta. Mitxeleta. Maria Pampalona. Pimpilin pauxa. Mitxirena. Pimpiria. Txipilotea. Mitxelot. Txiribiri. Atxita mutxita. Lilirita. Mitxilote. Atzalili. Mitxirrita. Aizue, zertan zabitzate zuek, elkarrekin ligatzen txineraz. Ligatzen ez, Mirri. Bion artean, euskaraz, bietan nork tximeleta izen gehiago esaten zituen lehian ari ginen. Horixe ari ginen egin. Pilas, nik badaki tximeleta izen berri bat. Nahi baduzue, esango dizuet, baina trukean zerbait eman beharko diazue. Tira. Ez da di... Musu bat? Musu bat ez. Asko eman beharko izkia suiziar. Tximeleta izen asko dakizkidalako. Nioena, ez da di pamparroia izan, eta tira, hasi, bota. Izan, hasi musu ematen. Ez, lehenik izen esan behar duzu? Izena? Pantxineta egalaria. Itxoin, ze esan duk? Esan dut? Patxi eta segalaria. Pantxin eta egalaria esan duzu, Igual da. Esan duk. Esan duena oraintxe bertan asmatu duk, Mirri. Tira, ez da itxatxua izan eta aintzak hemendik galden bailen. Gure txiribitonek tximeleta moeta berri bat harrapatu du. Eta ze izen ote du tximeleta mota berri honek? Ze izena, Mirri txeleta, hori da. Pena txiribiton! Kendu nire gunion haidi, izegin kiriau. Bolio! Tira, Mirri, ez zaita asarretu eta guazen benetako tximeleten bila. Aizue, baina noa alde indiate hiru hauek? Tximeletak, baina tximeletei buruz nidakiten ata? Noa joan dia? Baina, ai, mutila hauek ez dute sekule ikasten. Baina ni tximeletei buruz dakit, non dauden ederrenak, non dauden, haundienak, eta dena, baina tximeletei buruz, kantu bat ere badakit tximeletei buruz. Kantatuko aldeu, nola da? Nola da, bera, zuk baldakizu tximeletei buruz kantua. Ez? Zuk bai, kantatuko, zuk ere bai, kantatuko deudenok. Nola da, Tximeleta mendian lore baten gainean, egoak geldik zeuzkan gaixoturik zegoak. Tximeleta gaixorik, tximeleta tristerik. Nor sendatuko te du tximeleta txori. Ai, ze ondo! Bueno, esan behar da dizuet, Ameriketan badagoela leku batean, alako ai ama,
Oi, ama! Aixe txurua nao! Tximeletei buruz hitzeitetan nire lagun bat aurkeztu nahi dizuet, aztu eitzai. Oi, ama nere kaskarrau. Ara, beira, ni badaukat Afrikatik ekarri dudan lagun bat, Pipe izena duena. Eta ni badakizue lagun batzu utzi nien, zenik ezin nuen zaindu. Ez auto nahi alduzue, Pipe. Isiltzeztan lorotxu bada. Ia, bideoa daukat, jarri ingo deu, nola laber, nola atxispun, txispantxun, sartu bideoa. Kaixo, hola, bai, hoxe, hementxe gaude esan dizuedan sorpresa horrekin. Hementxe dago, Pipe, bai, berak esan du izena, hementxe dago, eta baina ez du esan nahiko. Bueno, hau Kamerungo lorotxu bada. Ikusten zen grisa, eta izatz gorriarekin. Pipe, erakutsi purdia. Zan, Pipe, bueno, gauza pila egiteitu, Pilo bat. Ara, tantzatzea ikaragarri gustatzen zaio. Mira, ipurdia ikusten du, kaso egiteik. Pipe, esan hola? Zan hola, tori intxaurra maitea. Intxaurrak ikaragarri gustatzen zaizkio. Hola. Hola, ikusten zuen nola ezagurtzen duen. Ara, barrura etorri giazte kanpoan sekulako hotza egiten zuen, eta lehen esan dizue. Loritu hau Afrikakoa dela eta honek leku epeletan egon behar du. Zatik ez diezu hola esaten berriz. Oi, telefonoa. Pipe, hartuko aldezuzu telefonoa. Hartu, Pipe, favorez, oso hartzeu behak telefonoa da. Honek dauka, honek rolloa, hauteskundetarako prestatzen ari da, mitinetarako prest, ez da, Pipe? Hasi, zuetzaio ezer ulertzen, baina hitzein, gotik hitzeiteu. Oi, hainbeste berrik eta, bai, egarri da, Coca-Cola eskatzei. A ber, Coca-Cola, nola esatzezu bai, zuk erani nahizu Coca-Cola, ai? Zegoizuka, Coca-Cola. Coca-Cola baina zera izu, Pipe, balata guzti jartu nahi dut. Goxua, Ikusi duzu gure Pipe ze berritxua da, ez da isiltzen. Ja, guain ere, aparraizai. Baina gu joan beharra daukau, agur, Pipe, esan agur. Bai, agur, Pipe, agur, ikusten zuen nola agurtzen dure, simpatikoa den. Laizter gure Pipe, autografoa sinatzen hasiko da, Mira, zegraziten dio. Jesus, Pipe, banoa, oida presa dauzkan amutilionek. Bueno, aizu, baina aldein aurretik, zuk dantzatu inbarko zu pixkatxo bat, ez? Ez dakizu ez ederki dantzatzeu. Buenas, Hola, itentzuen, Pipe, horrela Pipe, ez dakizu zu berritxua da. Baina, eta Afrikaraino joan behar animali bitxiak ikusteko. Beira, nik gaurkoan argazki hau ekarri dizuet. Haue dira igeldoko igelak. Igel txikia. Ara, behatzonen puntan kabituko lirateke. Hain txikiak dira. Eta berdea dira. Eta igel hauek, badakizue, salto eiteaz gain. Oso ondo igotzen dituzte hormak eta zuaitza. Oso trebea dira. Eta hauek babestuta daude. Iaia desagertzeko zorian egon dira. Baina gure lagun batzui esker... salbatu egin dira eta geroz eta gehiago daude ugaltzen ari dira. Oi, Mitxi! Oi, pollo! Oi, zer moduz! Oi, txintxorron, ze! Ze moduz! Usoa, ze animalia ekarri dituzu gaur? Ara, gaur babestutako animali baten argazkia ekarri dizuet, ezin izan dute ekarri babestuta dagoelako. Igeldoko igela, beira, ze polita. Igeldoko igela esan duzu? Bai, igeldoko igela esan du, zer ba. Jopela, zer ba. Igeldoko igelari, geuk, abesti bat egezkene diogula. Ez da izango. Bai, ba. Ez da posible. Bai, ba. Kantatuko altzen uteke. Bai, mesedez. Tira, ni entzutera noa, Eskarrik asko, txintxirron. Igeldoko igela, igel euskaldunak,
gutxita txikia dira, kolore berde argiak, igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikia dira, kolore berde argiak. Mesedez, mesedez, denoko bebearrez, egin dezagun bateran, zu hor eta ni hemen. Igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berde argiak. Mesedez, mesedez, denoko bebearrez, egin dezagun batera, zu hor eta ni hemen, igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikia dira, kolore berde argiak, igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikia dira, kolore berde argiak. Gure barrebusan, audioro, lurrin magiko puntxuren bat arnastu liteke. Adibidez, ondoren datorren lagun honek, panpine hitzegin arazi egiten diote. Ez da hori oso normala, ez da? Ba hemen da zuekin, Elbi! Arratxaldon! Arratxaldon izia. Zer moduz? Ondo zen beharko. Poste naiz? Ezu, galderatxo bat. Zuri marraztea gustatzen zaizu? Izugarri eta garai batean kolorez beteriko marrazkiak egiten dituen, baina gero txuri beltzera jo nun marrazki teknikora. Eta zuei marraztea gustatzen zaizue? Ba begira, badakizu nork erakutsi zidan marrazten? Pentsatzen dut eskolan ikasiko zinula gu gehienok bezala xe, lehendabiziko marrazkiakan egiten dira? Ez, aitonak erakutsi zidan. Bai? Bai, eta gaur, hemen Elgoibarren kontatuko bizuet nola aitonak erakutsi zidan marrazten. Ba oso ongi, nahi duzunean. Ni txikitan, askotan, aitonaren etxena juten nintzen. Eta mai baten inguruan ezertzen ginen, arbela eta rotuladore bat ematen zizkidan, eta esaten zidan. Begira, ondo marrazteko, Elbi, 3 gauza egin behar dituzu. 1. Zer marraztu nahi duzu, erabiki. 2. Nola marraztu nahi duzu, ondo pentsatu. Eta 3. Eta importantena, irudimena da. Hori da sekretua. Irudimenean sekretua dago. Gaur, aitonaren arbela ekarri dut. Begira ze polita. Eta zergatik ez? Zerbait marraztuko dut. Zerbait polita. Baina nola esaten zidan aitonak? Ondo marrazteko 3 gauza egin behar dituzu. Zer marraztu nahi duzu? Aitona, zergatik ez? Aitona marraztuko dut. Oso ondo. 2. Nolakoa zen aitona? Potxola, oso potxola. Bai, oso potxola. Begira. Oso potxola. Hori da. Bai, baina oso jatorra zen. Beti berarekin txistea kontatzen. Ze ondo pasa genuen, begira. Pixka benetan, hori da. Hauxe ba. Bueno. Nire aitona oso jatorra zen. Bai. Bueno.
Ona hemen aitona. Ikusten da? Ez da ikusten. Bai, begira. Hori da, nire aitona, makurtuta baratzean, patata jasotzen, bai, begira, ipurdia eta oinetakoak. Irudimena erabili behar duzue. Noski. Baina, nien naiz oso konforme marrazki honekin, zerbait gehiago jarriko diogu, begira. Adibidez, hemendik pixka bat, hori da. Hauxe ba, nire aitona, ni bezalakoa buruzoia zen. Hala ere oso jatorra. Men daukagu, hori da, ia bukatuta daukagu. Ikusten da, ez da? Orain ikusten da aitona? Noski aldrebez dago, orain bai, irudimena erabili duzue. Baina begira, 1, 2 eta 3. Ona hemen aitona, orain bai, ez da? Oso ondo. Bai, baina, etxoen pizka bat begia jarriko dizkiot, etxoen pizka bat. Hori da, hemen. Bueno, ez da Picasso bat, baina marrazki bada eta gainera nire aitona. Nire aitona. Bueno, eta nire aitona, beti, zer gertatzen da? Begiak mugitzen direla? Noski, zureak, niriak, deno daukagu begiak eta Ez esan gezurra, bueno. Bueno, gauza bat egingo dugu. Ikusten baduzue begiak mugitzen direla, abisatu ozenki. Ados? Bai, bueno, nire aitona etorri zen... Ez dute zer ikusi! Bai, gelditu egin da. Bueno, ara ere, nire aitona... Ziur zaudete? Ez dakit. Nire aitona beti... Ez zinezkoa da, mugitzen ari direla. Baina, zete montre da, hau. Ez zinezkoa da. Arratsaldeon! Arratsaldeon! Eta gainera, hitz egiten. Arratsaldeon! Aitona, zer? Aitona, zer? Ez dute zer entzuten! Nola? Ez dute zer entzuten! Noski, belarria falta zezki, oraintxe bertan jarriko dio. Jarri belarria! Kezkatu aitona, oraintxe bertan, txoin pizka bat, hori da. Orain bat. Aitona entzuten nauzu? Aitona entzuten nauzu? Ez dute zer entzuten! Bigarren belarria jarri behar diot. Ez kezkatu, oraintxe bertan jarriko diot belarria. Hori da, oso ondo. Zene montre! Baina zer gertatzen ari da? Hau ez da gelarri bat, hori azalone bat da. Txon, oso ondia da. Oraintxe bertan, konponduko du. Pixka bat hemendik, hori da, eta hemen daukagu gure aitona. Aitona, zerbait gehiago nahi duzu? Aitzakit! Agian, bigote bat? Bigote ez! Bizarra bat? Gizarra ez! Zer nahi duzu, aitona? Ile luzea! Aitona ez da. Hori ez da izan horrela esan behar. Begira, aitonek ez dute ile luzea eramaten. Ni gai! Zertarako nahi duzu ile luzea izatea? Ez osteko! Ez osteko. Txapela bat jarriko dizut eta jazta. Txiz!
katarroa, mukiak ditu. Kenduko dizkizut, oraintxe bertan muki guztiak. Txo pizka bat, Hori da, Oso ondo, oso ondo. Aitona, hobeto zaude, ez daukazu durrik! Ez daukazu durrik! Jarri sudurra! Barkatu, Aitona, oraintxe bertan jarriko dizut sudurra. Hori da. Ze ondo, ez da? Aitona, begira. Zergatik ez diguzu zerbait abesten? Gai oraintxe gertan. Eta ze abestuko diguzu? Ihirik dago. Benga, hasi, 1, 2 eta 3. Ihirik dago. Oi, Aitona. Ez zai batere gustatzen. Hasi berriz edo jarraitu mesedez. Kale galenian! Ez batere ez. Jarraitu. Ontzituri horit gat. Zer da hori, Aitona, mesedez, ze demontre. Ez dute zer ikusten. Ez dituzu ja begiak. Ez dute zer ikusten. Bukatu ja. Zergaitik. Aitona. Baina, Aitona. Ez dago, Aitona junda. Ez kezkatu. Urrengoan, beste marrazki bat egingo dugu. Baina zuek etxean zerbait marraztu nahi baduzue, badakizue, importantena irudimena dela. Bai, badakizue, irudimena erabili. Musu bat, agur. Hemen datoz gurasoak! Ongi etorri denoi! Eta zatozte ezagutzeko irrikitan nago eta zatozte ona gurekin. Ongi etorri guztioi. Eta hementxe dugu hasteko betiko legez bikote horia. Aitor eta Urtzi. Arratsaldeon, gaixo! Ja, Urtzi, zuk nonbaita oporreta joan beharko bazenu, nora joan nahiko zenuke. Hau da, telebista horrean pixkat zure aita konpromiso batean jartzatik. Bakizu, aprobetxatu. Portaventurara. Portaventurara joango zinateke? Eraman alduzu inoiz, Aitor? Ez ondik, gana. Ez duzu eraman? Badakizu orain zer egin behar duzun, ezta? Bueno, ikusiko dugu. Txantaje. Bueno, ongi etorri, eta txalo handi bat, aizue. Merezi dut eta. Bikote berdea dugu hemen. Idoia eta Dorleta. Kaixo, arratsaldean? Arratsaldean. Bueno, Dorleta, zu nora joango zinateke, hola, aukeran jarrizkio. Disney Worldera. Disney Worldera zu ere, beraz, traste horiek gustatzen zaizkitzue, gora eta bera eta mareatuta gero tripak nastuta, guzti hori bai, Bai. Bueno, libre da aukeratzea, eta ongi etorri zuei ere, Txalo, handi batez hartu ditugu. Bueno, bikote arroxar hemen dugu, majo, Peio eta Lore. Kaixo, arratsaldeon? Kaixo. Bueno, Lore nik ez dakit katu bat den edo neskatila bat den. Zu zertzea begi hoiekin? Neska bat. Bai, ziur, ez dakit panik. Eta neskatila hau nora joango litzateke aitak aukera emango balio? Disneyland Paris. Bueno, oso originalak izan dira denak, Denak joan nahi dute barraketara eta pixka bat tripak nastu eta aize hartzea eta olako gauzak, ezta? Bueno, oso ondo, eta ongi etorri zuei ere, Peio! Une hau iristen denean, txikien kontuak aitu nahi izaten ditugu horretarako zatozten igana, zatozte hiruak eta jarri zuek elkarren babesean premia latza izango duzu eta entzun ditzazu zer dioten txiki hauek. Nire ama udal euskaltegian egiten du lan. Bera beti lanean ibiltzen da ordenagailuarekin eta eskutitzak toki batetik bestera bidaltzen. Berak piztinan beti
profesionalak bezala buelta nahi du eman, baina beti paretera begira gelditzen da. Eta hola gelditzen zaio aurpegia. Nire aita maisua da, eta egun batean joan zenean bere ikasleekin patinetan ibiltzera izoz gainean restatuta dena jauzi ziren. Eta nire aita oporretara joaten denean beti nahi du eraman bizikleta. Baldintza batekin. Beti nahi du elako mendian ibili bizikleta batekin. Nire aita tani baloiarekin ibiltzen geranean inorrak ez egun batean gertatu zen denok. Baloia arutz ezin nuela eta inorrek ezin nuela harrapatu baloia eta inorrek ez zuen irabazi. Nire aita txikiteoan ibiltzen danean beti dabil kale hitz egiten bere lagunekin. Da gero etxera iritsitakoan nire ama burronka botatzen dio. Nire aita anaiak nintzen du lana eta makinak itzen du. Batxuetan goten da aldapara eta kafea hartzen du. Eta PlayStationian nik ez daki nuena pasatzen dira bera eta geratzen da hola. Bero eta niri etxeko trapuzarrak ateatzea gustatzen ez zaidanez eta txikito ez da hitz egingo ez dudanez. Aizue, kiroletan gaizki xamar ez da? Bai, bueno, ikusiko dugu gaur nola moldatzen zareten, baina hori baino lehenago berok eta ariketak egin behar ditugunez, hartu zuen lekuak, txikiak, eta zuek ere altxa, ze hemen ez da inor berok eta ariketaz libratzen datu zela gure dantzariak, hemen dira, oida, gogoa. Zutitu denak, goran zaudetenak, hemen zaudetenak eta etxeetan zaudetenak, eta egin ditzagun ba, ariketa horiek. Ondo, elgoi bat! Elegante! Beno, zuek hartu zuen lekuak lehendabiziko jokorako. Lehendabiziko joko honek, kaltzatinak, galtzardiak zintzilikatu izena du. Hemen, txikiek gurasoei zeina galtzardi pare eman behar dizkiete banaka, eta hauek korrika batean etorriaz zintzilikatu beharko dituzte. Lehendabiziko egiten duena izango da garaile, eta gainontzekoak, bigarren da hirugarren badakizue. 1, 2 eta 3! Iaia, galtzardi horiek, bikoteka behar ditugu, Beno, jarri dute bana. Galtzardi pare bat zintzilikatuta. Garbiak daude, lasai aurreko hilaretakoak ez dute alako usai eta kiratxik jarriota, 3 ere, bikote berdea eta arroxa doaz, lehendabiziko postutan. Beno! Bikote arroxari parea falta zaio, eta bildu ditu! Kieto! Bueno, bikote arroxak 6 pare, bikote berdeak 5 pare, eta bikote horiak 3 pare bildu dituzte. Zoazte zuen lekuetara txalo honekin. Eta kilometroak emateko une iritsi da, eta galtzerdi pareen arabera, 0 kilometro talde horiarentzat. Kilometro bat talde berdearentzat. Eta 2 kilometro talde arroxarentzat. Beno, deskantsatuta alko dute, lasai, bai? Bueno, orain galdera azkarren txanda da. Talde arroxarekin hasiko naiz. Prest, pillo? Bai, banua ba. Koalak Australiako animaliak dira. Bai. Bai. Esaera zarrak honela dio.
Eguzkian ora, zapiak ara. Ez. Bai, koskarrekoa! Hoixo. Tazoak patata frijitu mota bat dira. Ez. Ez, nola zenekin? Guggenheim museoa egin zuen arkitektoaren izena da. Bai. Ez, koskarrekoa! Tandlenak persona bat baino gehiago ibiltzeko moduko bizikletak dira. Bai. Bai. Leire monastegi baten izena da. Bai. Bai, hoxe, txalo bera bat derantza. Ongi, peia, ongi. Presti, goia? Bai. Beno, banoa ba. Egan egiten ez duten arren pinguinoak hegaztiak dira. Bai. Bai. Urte bisiesto batek 367 egun ditu. Ez. Ez. Esarazarrak honela dio. Zozoak beleari ipurbeltz. Bai. Bai. Eta ipurbeltzez ari garela, hau da Bilboko parke baten izena. Ez. Ez. Igelak ikertzen dituztenei igeltxero deitzen die. Ez. Ez? Kakusain bere bihotz zabal eta goxoagatik da ezaguna. Ez. Ez, behon deizula, oso ongi. Dorla eta kaskarreko eman gabe libratu da, aukera galdu duzu, baina merezi du laustu dut. Presta altzaude, Aitor? Bai? Beno, badoa bagaldera. Karramaroaren uartea musika talde baten izena da. Ez. Ez, marrazki bizidunen filme baten izena da. Arriaga Bilboko antzoki ospetsuaren izena da. Bai. Bai. Datorren urteko olimpiadak Baionan ospatuko dira. Ez. Lastima, baino ez. Iruñeko autoen matrikulak IR-rekin hasten dira. Ez. Ez. Estalaktita leize zuloetan sabaitik zoruruntz sortzen diren kandela moduko zintzilikaioak dira. Bai. Bai? Gaina ez da muitxure iten, nola erantzute joan. Esaera zarrak horrela dio, gustoko tokian txirristarik ez. Ez. Ez oixet, oso ondo txala hondi bat. Honen arabera, kilometro bat talde arroxaren zat, 2 kilometro talde berdearen zat, eta 2 kilometro talde horiaren zat, txala hondi bat. Eta jarraian, gurasoei hainbeste beldur ematen dien proba, hau egin behar dugu, dardaroskopioaren proba. Zergatik beldurtzen diren? Uste baduzu ere, hemen gora igotakoan jendean nervioso xamar jartzen da. Eta gure aparatu honek dena igerrarazten du. Beraz, hasiko gara, Aitorrekin, zatoz Aitor? Zatoz? Eta ze prestaltzaude? Hau martxan jarriko dut nik, eh? Ze temple honakin zaude? Ez? Bueno, egia den. Boste ginezkeo, 0, eh? Patatero. Ja. Nio. 2. 4. Eta bena balio du oso ongi. Txala hondi bat. Bera nizte ondo egiten dudan, eh? Ia, zatu zidoia. Ez dizu erraztikin, ala. Bueno, bai joa, eh? Prest? Bai. Bueno. Nahi duzunean. Jende guztia isildi. Hola, konzentratu dadila. Emakume honek temple harra dauke, eh? Hola. Epa! Oso ongi, doia, zorionak! Oso ongi, bikain, peio, zatoz! Beno, presta altzaude, bueno, nik ingo izut rekorrido hau. Eldu, eta nik bat biteru izan dakon, aurrea! Oso ongi ari da peio ere, eh? Elgoi barraldeko urak izango du zerbait, ez da oso normala hau. 1. Beno, oso ongi, txala hondi bat beraiek. Kilometroak emateko unea. 0 kilometro talde horiaren zat, eta txala hondi bat. Kilometro bat talde arroxaren zat,
txalo izugarria. Eta 2 kilometro altzairuzko emakumearentzat. Hoi da temple hori. Eta markagailuak nela geratu zaigu 2 kilometro talde horiak, 4 kilometro talde arroxak, eta 5 kilometro talde berdeak zatozte aurrera. Ez dugu berdinketarik irabazle zintzoa dugu gaurkoan. Talde berdea dugu garain eta hemen ditugu gure lagunako pariekin. Barrezale txartelak, oroigarriak, liburuak, kontaktoak, eta beraien maitasun guztia izu, ez da lagutxi. Balagunok mi esker etorri zaretelako, eta horrein saioari bukaera sutsu bat emateko, gure barre autoetan eseri, eta lasterketa bat ingo duzu gure lagunen laguntzaz. Mi esker etortzagatik. Aio lagunok, beste bat arte. Joango nintzateke naiz lasterkalde egin duten, baina nola ezpa, asteburu bat Euskal Herriko zein lekutan eroskiren eskutik, baina euski nire gustora joango nintzateke. Ta lasterka esan du joan direla, baina lasterka batetik bestera ibiltzen den lagun bat badugu, naiz batzutan abiadura ziztu hori ikusten ezen. Zeba, magia bidez ere mugitzen delako. Eta okerrez banago, zer gertatzen da Txiribiton? Oi, bekoskoa dakarzu, zer gertatzen da? Zer? Mirri zer? Esne guztia dan duela eta bate gabe utzi zaitula. Eta? Denda guztiak itxita daude. Ja. Eta zer egin genezake? Zeripa? Hau moldatzekotan? Txanai moldatu dezake guztia, hau, ezta? Inor moldatzekotan? Deituko aldiogu. Deituko diogu? Ia gano. Txan! Txan! Kaixo, arratzaldeon, baino, eskerrik asko, baino, eskerrik asko. Kaixo, Txan. Kaixo, Txiribiton. Arazotxo badaukagu. Mirri bete bezala, trakeskiritan ibili ondoren, esne guztia edan du, eta Txiribiton bat esneri gabe utzi du. Eta ia zuk zerbait egin dezakezun, bazteki beste tetrabrik bat lortu edo. Ia zerbait egin dezakezun. Soaz lazai, osondo, bai. Zauzer ingo dugu? Beraz gure Txiribitun fotoa. Esnerik gabe gelditu da. Jontxo, niko ratzean neon marrazten pixkat, baina aprobetxatuko dugu eta magiaren bitartez. Tetrabrik kaxa bat lortuko dugu? Bai ala ez! Beraz... Nola? Itxore, txirri. Eskerrik asko.
Bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, venga, urren arte, gora bihotza, gabur! Beno, lagunak, horre alduzue txarteltxoa, eskuetan alduzue. Ba horretarako zozketa gailua behar dugu, zozketa gailua hemen dugu, eta beste zerbait falta dut laguntzailea. Badakit, Loreri egingo diot behi, datorrela Lore, Dundugu Lore. Hemen da Lore, zozorra Lore, mi esker. Bi zenbaki atera behar dituzu, eta ia elgoi barko nori egokitzen zaizkion. Atera mesedez alduzunean edo nahi duzunean. Lenda biziko zenbakia 3, 100-ekoa, atera urdinetatik bat. 10-ekotan bata, eta batekotan 0. 310 zenbakiaren jabe hurbildu dadila, mesedez. Beste bat, mesedez, Lore. Bata, 9, 10-ekotan. Eta 8, batekotan, 188. Bi zenbaki horien jabeak datozela istantean. Sarituak gerturatzen diren bitartean, gure txirrista txangoak hemen nahi ditugu. Datozela, Olatz eta Nuria, ia! Kaixo neskak, oita bilezi hartzen ari zaretena, txirrista txangotik, pixkat. Bueno, zurek zemuz derrapatzeu. Ondo. Bueno, ba, hemen dira, oker espanao, gure bisarituak igo gora. Igo! Bueno, ze guapoa den mutila, etorri. Jarri nire ezkerrera. Kaixo, prezioso, nor zaitu guzu? Josu, eta etorri beste aldera, hemen nire albora, etorri, hemen nahi zaituzten nire inguruan. Eta zu nor zaitugu? Nerea, ez da? Eta nereak zenbat urte ditu? Zenbat urte dituzu? 1, 2, eta 3. Eta zuk badakizu horrelako batan ibiltzen? Bai, ibiliko zara? Bueno, hartzazu, eta zuk prezioso zenbat urte dituzu? 5. Ia, esaiozu dena eskuak intzen badiran 5 urte. Hola! Bueno, ba, hartu zure 5 behatzotxeek, eta ez du ongi horri. Zoazte mi esker etortzagatik, gaio! Beno, ze gustura ibiliko diren hauek elgoi barko kale istetatik barrona, ez da? Beno, bazuek ere badakizue, Euro Disneyra joateko aukerarik baduzuela, eta datorren astean zozketatuko ditugu, 4 pertsonentzako 2 bidaiak. Horretarako zer egin behar duzuen, gure barren liburuak argituko dizue. Tira ba hautsoak, nire horriak zuen zain daude. Bidali barrebusari buruzko zuen olerki, marraski eta txisteak helbide honetara. 9 posta kutxa. 20080 Donostia. Denon artean munduko barre libururik politena osatuko dugu. Eta gainera, Euro Disneyra joateko aukera izango duzue. Euskaldunak, urrindak durirarira, tararita-titata, larari-lariraro, oigel Euskaldunak.
Zuritak burdina dira, kolorez berde argiak. Igeldoko igelak, igel euskaldunak. Igel euskaldunak. Ja, marcha! Txibidon, ja, bu! Igeldoko, hola! Txibidon, marcha, jopelas? Txibidon? Txiribiton, kontu! Jopelas! Babolio, xaldakik loretan, somorroak eta listorrak ibiltzen direla. Babolio, kontuz. Txiribiton, deno basak igukik somorro guztiak eta listor guztiak jan egiten ditu, ala bai? Baina hortik listor bat ateratzen bauk. Eta sudur gorri horretan xista dematen badik, guztiz bestuta geratuko zaik. Baina Mirri eta Txiribiton, lore hauekin ez dago inongo arazorik. Mendian jaso berria baititut, bildu berria baititut nik. Eskerrik asko, Txirri! Gurekin akordatu da, Txirri, ikusten duzu, Ez zerregatik, Mirri eta Txiribiton, baina lore hauek ez dira zuentzat, isiarrentzat baizik. Eta guretzat, zer? Zuentzat? Zuentzat hauek, to! Kopela, Txirri, niri gazta gustatzen zaidak, baina hau fuerte egia duk. Cabrales, to, Txiribiton! Dira, Mirri eta Txiribiton. Begira, nik orain kamerinora joan berra dut, botak, motxila eta dena jasotzera, egingo didazu mesedetxo txiki bat? Egingo didazue? Bai. Tira, oso erreza da. Begira, isiar segituan etorriko denez, atondu mesedez lora hauek eta jarritzazue kurioso lora ontzian. Berehala etorriko baita. Txirri, Mirri eta Txiribiton beti, ire aginduak betetzeko prest! Estimatzen dizuet, Mirri eta Txiribiton. Berehala nator, Gero arte! Babolio! Ez duk eser entenitzen. Eskerrak Mirrik beti brutapen honak esaten dituen. Gauza bat. Zue baldakizue zer den listorra? Bai? Ola borroba batean ibiltzen den hori. Eta badakizue listorrak zistada ematen duenean nolako haundidura egiten duen? Badakizue, hartuko dugu listor bat, sartuko dugu loretan, eta Txirri loreak usaitzen dituenean, zista! Ona izango da. Zer? Txiribiton zeba bolio den, Txiribiton. Iziarri etziok zistadarik emango listorrak. Oaindik izaldakik hori. Emakumezkoei listorrek ez diete zistadarik ematen, listorrak feminista ditu babolio. Erki, Txiribiton, bizkor, xalabardo bila. Ea, zuek iso, Ea. Hor non bai dabi. Txiribiton, ikus alduk non pausatu den? Txiribiton, nien hau listorra. Edu xaxala bardo gainen. Babolio. Kontuz. Amenzio. Bate. Ja. Jartzak. Arki. Hemen txeutziko dio. Hortxe geratu txintxo, moñoño, Txiribiton, eta orain gubagoaz, iziarrentzako lore polita derren bila. Horiz. Mirri Txiribiton! Ze artistak zareten Mirri eta Txiribiton, zein dotore eta poliki jarri duzuen.
Ixiar erabat harrituta, txundituta geldituko da. Eta sudurra handituta. Txirri, esko muinak eman Ixiarri gure partetik, Aize, baina ez alduzue gelditu behar Ixiarren aurpegia ikustera. Zer da hori? Zer da? Markatu baina pizia gure etrezaitik egin bat dene bestizan pixkan. Mirri, meserez, baina ez da iztikin osoaren izan aldeintzak hemendik komunera gezurra dirudi. Horrelako gauzak hemen bertan egiten, zikin oso alena. Txirri, zer moduz mendian? Oso ondo, Ixiar, oso ondo. Eta begira ze aurkitu dudan zuretzat. Benetan? Niretzako? Zuretzat bakarrik. Mirri, gehien gustatzen zaidan landarea da txiribita! Zer da hori? Mirrik ez aldu alde egin oraindik, zikin oso hori etzegu hortxoko antxixe egiten hasi. Baina antzazu horrelako kontu zikinik esan, nik hauek usaindu nahi ditut eta, Ze politxek diren. Zer duzu, Ixiar? Listorren bateko azka egin dit. Marka hundi utzi dit. Ixiar, oso desberdin ikusten zaitut. Begira. Txirri, ze broma klase da hau. Baina ez dit bate graziarik egiten, ez nizu gandik hau espero, Nik ez dut hemen zer ikusirik, kontu honetan ez dut zer egin begitan esaten dizu. Zer egin behar du niko ainola? Baina, Ixiar... Ai, hemen txegaitu zue, Ixiar. Ikusi nahi alditu zu, txiribit honek eta biok mendian, zuretzat espreski bildutako loreak. Ez dut ez ikusi nahi, ni irgaina banoa. Stop, Ixiar. Gure loreak ikusi gabe, ez da hemen joango, Ez zait azari gustatzen, ez du nahi nik azari. Arrobalakoa? Eta gure lore bentsat ez dute listorrik, Nola? Listorrik? Zuek zer dakizue listorrei buruz, Zer dakizue listorretaz? Loretan sartzeko listorrek guri baimena eskatzen digute, eta... Ze baimen eta ze baimen ondo. Ixiar, hemen dituzu nire loreetan listorra sartu dutenak, ara. Jopela, egia da, guk sartu dugu listorra. Ez da, bai, txirito nire esan da, baina guk sartu dugu, bai. Baina, mesede egitearren, Zazara konturatu, moñaño. Askozaz, ederrak, bai, zaude sudurrak, gorri. Ikusten duzu, Ixiar, zenolakoak eraman behar ditu denik hauekin? Egia esan, Ixiar, sudurra gorri eginda ere oso polita zaude. Benetan? Aizu, begira. Zergatik uste duzu naizela ni horren lirain eta eder. Aizu, zu ez zara ez lirain eta ez ederra, Zu txampiñoik izkurra besterik ez zara. Eta gainera? Pasaurua! Begira, nonbait irakurria dut, Mirri, honelako arazoak gainditzeko, honena kantu bat kantatzea izaten dela. Kinkirrinera adibidez. Alla kinkirrinera, alla xamurrera, Txirri plaza berriko, girari bestaldera. Alla kinkirrinera, alla xamurrera, Txirri plaza berriko, girari bestaldera. Nere aita kamari, gona gorrilla ekarri. Nere aita kamari, gona gorrilla ekarri. Berriz ere maiteko dio nere amak aitari. Nere aita kamari, gona gorrilla ekarri. Baserritarrak eragu, ezin gentzake ukatu. Baserritarrak eragu, ezin gentzake ukatu.
baina kaletarrak bezin ongi, baina kaletarrak bezin ongi, soinua jotzen dugu, soinua jotzen dugu. Mañaritik hasila urkiolaraino, ez da urkitzen besteik aldapia baino. Durangon baskalduta, Mañari txangora, txakur zulon jauzinaz, ipurdiaz gora. Alla kingirrinera, alla txamurrera, Umetxo plaza berriko, tirari bestadera. Alla kingirrinera, alla txamurrera, Umetxo plaza berriko, tirari bestadera. Begira, ikusten joz, bai? Bera, eta gainera bakizu zer egingo dudan, xalabardo hartu. Eta zuekin joango naiz mendira, baina xalabardoari zuloak haundituta, Bai, begira, txiribitonek utziko dizu gustora asko bere txalabardoa, Ze horrein arte, honelako igelak besterik ez baititu harrapatzen. Bueno, mi esker txiribitoan, baina badakizu zer, lehenik eta ben gure lagunak agundu behar ditugu, Elgoibarko lagun guztiak. Haizue, ongi izan, eta datorren astean ere, Elgoibartik aritxuko gatzizkitze. Zuei ere, agur! Elgoibar! Agur, Elgoibarra!